duela 28 urte, toki honetan bertan, pelikula bat egin ginean, oraingoz izen gabe izen azian, eta Jose Julian Bakedanok egin hauan. Uste dut eserleku ere, hauxe berbera zela, ordukoa. Ustea baiatz. 28 urtean, ia ez da aldatu. Ez teke zerre aldatu, ez teke zerre aldatu. Neu bakarrik. Hor, epaile lana egiten zenuen? Bai, egiz egenea. Epaile lana, bi mutil gazte, bi anai, behen artien problematxoa basean, eta, sobretu, asko maiteetuan, bizek. Eta emakume bat zartzen bitertin, da zeu zaiteko guzti, baina ez dizaitan, azkenin bizek kondenatu nintzen. Eta oraingoz izen gabe pelikula horrek zer dauka berezirik zuretzat? Berezirik da hasiera, zango izut. Gaur rengo balitzeke pelikula hau, seguru asko, bi mutilo horiek, bi protagonista duzke honek. Da, hoxik izango litzizke, erizizke anaxik izango litzizke, amantiek esateko bat. Epaile jauna gurgarria. Anda, demonio! Ze moru! Garri bosteku, Kontxo! Zabaldiko partez. Iguel, iguel, hau, Bueno, bueno. Hain beste demonio. Hogeta sortzi urte, Luis. Alkarri ikusi barik. Bueno, Feliz Arcarazo, aktorea, orduan. Bai, bai. Zuk epaitu zenuen. Bai. Epaile gogorra izan altzen? Gogorra ez, zorrotza, esango neuke. Bazekiagu, kolpea ikemaniokela. Eta horrela aitortzea hobea duk, kalteri txikiena jasotzeko. Eta nik uste dut, nik hor ezer honik egin banuen, neurri handi baten zeuri esker izan zela. Hain zuzen ere, zorroztasun horretatik lagundu egin ninduzulako, nire erretolika behar den moduan botatzen. Beraz, 28 urte berandu, baina eskerrik asko dira. Gehienok gaztetxoa ginen, hasi berriak eta bar, eta alako personaje bat, proiektu honetan agertzea, batetik lasaigarria izan zela, eta gerora, ja benetan ezagututa, atsegin garria bebai. Alde mendik! Orduan gentleman fama zuen, ez da? Bai, jaune. Bueno, orduan eta orain. Jangoikoa. Nik ez dira gauze. Gauze partikularrik egiten, hamen sartu nahi, bueno, akaso egin sartu ditzen bezala, eta beste asko sartu ziren bezala. Ez, bokazio nahiago baizik, galaxe portu nahi zuen bako. Bat eta besti eta toki bat eta bestetik egin, karo, 13 pelikula ditzen nik. Baina, bueno, batzuek ala mauzku eta beste batzuek, 28 eta... Zu, zeinekin gelditu zara konforme, denetatik gustoren. Pelikula batekin. Bai. Joder. Gran Sol, por ejemplo. Gran Sol, la película de los hombres de la mar. No está la mar para salabardear. Hay que sacar el copo entero. Lleva mucha pesca, se va a abrir. No importa, sacar el copo. Cuidado, que cae. Cuidado, Macario. Baina, gauzatzen gaita. Ni pelikuli asko urtzatzen. Eta, esan hori... Euskal zinen, nik egin dedena bagarrik ez, baizik Euskal zinik oinartien egin dunetantiken, ni bat aukera hori banuke, Julian Bakedan, Jose Julian Bakedanon, orain goz izan gabe hartuko nikik, baina jakin durize eta geho gainea bazetiken beriztainen argazkizia. Atxagan gidoin zoragarri hori, benetan, Sekulako azaina egin duzue. 25 urteko neska hila lagaina. Eta gainera, arroe ongo zarete. Konpainz izan da beste pelikula oso ezagunetaiko bat. Lele nahi nuna, klaro. Eta horra nork bultzatu zintuen edo nork izan zuen horretarako... Nik behin junitzea Barcelonata zantzean. Ik ezautuko baten bat, lehenoko gobernun ontzana eta konpainz ezautu zuena. Informazio mateko gidoiken dituan da. Txan, nik telefonoma zonez hau zetet. Eta bai, itzein aleki behak indi nik ustean, bai ez, ozio nintxoan da, etorri zehara, San Juan de Luzia ditzen goi haute. Jungitzean, esplikatu zuen, zein egin behar duzera, ez de, konpainzen papela eta if montanek. Baina, kezka dauke be, egin gobela pelikula bat,
una película de un film de Yves Montand. Naizu luke gizon bat, pertsona bat ez ezagune, ikusi galek ere, esatu galek ere. Orduen jirau zan, zea, telesforman zan, eta ja, arratzalde erdize pasaute zegoen, eta kafi hartu, eta danak, eta zan zun, gauzatzen bizuete, eh? Antzez, ez duzu bilako, hori baino antzun dizu duenik, negatik zan zian. Eta gaina beste goza, bihar da, zago zute. Gaina inguizue, polaixe inguizue. Zan zan, nire nahiz barren na, aktore, nik ez da sekule aktore bezala egin. Barcelona kastin bat egin behar izan zen nuen? Eban itxean, Tarradella zordun zeban, Tarradella zen despatxure. Eban itxean, akorratzen auk, emakume batek nire geho nire Andrin papela jazian, Marta Maiz, ikon, izela oso, oso erra, guapa. Eta etorri zitean, Maire, eta zan zian, Luis, han encontrado al teu fill, katalanez zan zian. Baina hori esan bezin pronto, olako txen malkon bizu gertentzu egan, baina ikusi nizuen haure, hazin txan parrez, parrez, eh? Ezan, baina zer da hau urdi, eh? Engitxian bi aproba olakoek, ez zan txan, ja basta. Zan txan, ke pasa, que no funtiona. Que si funtiona, como que si funtiona? Ik gauzu da guegona, ik kamari ibiti jo, lotzai gabe. Beste pelikula bat, El Pico. Nik enia nahi egin, porque ikusten nian oso pelikule gorra zala da, gorra bildurgarra jokoan, nahi zitean gutzen gorra zoleak, eta alegin egin itxean nik ez egiteko, baina ez zuan posible izan, derri hortu ditxean, baina nio izatea beko zuzen egin nahi hor dira, ez dago detiken, zantzian, ala, hola engoi hau, baina ik zen berdek, Aztin buru nitie, orduan, rodaje dana aldauzia behan, nire sekuentzisek, zapatu eta jaizen ditiko. Tira ditut, tonto peririk ez. Ir beharren dituk. Venga, Martín, el comandante no entiende euskera. No hay que ser grosero con los colaboradores. Eta hori gutxi balez, musik ere zeuk egin zen nuen. Egin ean, eta sustoi gondin egin zenuan, xehi ebete pasan ziren egin. Ize, txeke bat aileuzitean, ize milio pesta. Ize nuan, la pelikula recaudazion, la máxima recaudazion del año. El año 84. Andulertzun diren kareletik pelikulare parte hartu zenuen. Bai. Zego horatzen duzu. Bai. Gauze simpatiko ize nuan. Ezoan zaila izen, porque itxezoko nik geho inditxeat haure eta geho beste bi pelikule itxezokuek. Gran Sol da Terranova. Eta errexen haure izin nuan, oso preparaute zegoen da, ez zuen bat ez aile zen, pelikule sentzio izin nuan, baina jende asko guztu zegoen. Etxarako preparatu! Papelak ere era guztietakoak izan dituzu. Baina beti gauza zea batekin, punto batekin. Beti papel autorita joan etxenik. Zeri itxura zen nukela? De gilipollas. Ez, zeri itxura zen nukela, hori izango zen. Zer izu ez. Bai, bai, baina egin dituzu beste papel batzuk ere, eh? Behira, behira, argazki honetan. Ah, de gerra. Bai, hau, bai. Rosa Maria Sardak egin zian La puta Ramoneta. Azituan, rodajitzen, eta zegoen, emakume hau, farro baten ondun jarretxe, baina gola, plan, puta, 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 puta. Eta hori tortzen zikoan izizirien, zapu ezela, de jute zikoan, da belarri dezeo zatzuan, eta tratu ikizan, ben ustez, buelta egin, eta jute guen, da gaur duen Rosa Mareak zei ikizuan bere tako egin zei izan. Hori ikusi nu nintzen joan, ziko papel hori nire. Kerian? Horto, gustatu. Me encantó el papel de aquel. Zupet izan duzu, papel serioak, baina golforenak nahi hau zenituela. El putero, bai, nahi zu nian, bati nahi nian da, orduan, esan zian, eso no lo vamos a quitar a Joaquín, y tú vas a hacer otro, vamos a inventar uno. Y tú vas a ser el chulo de la señora. Bizizen gizonik felizenan izin zian orduan. Porque hau zein nahi nian da. Bueno, pelikulak ez ezik, iragarkiak edo anuntzioak ere egin izan dituzu. Kafe anuntzioen bat, esate bat erako. Bi nintzen. Paia zuen. Bueno, dira asko mentzea, da. Bueno, dira asko.
Arratzalde bateko lan hauan, eta ustea, lare un mila pesetan entzizteen, ez da da inbeste dira, hazi, hain errez, eh? Baina, kaso batzutan bai. Zertzen, fortalezaren... Fortaleza, bai, fortaleza, bai, bai. Dirutza horrepe, fortaleza, ekarreko ba, ba, ba. Zalantzari gabe.